Apa de noi, de pro di disketan, eta bueno, amen gera hileroko bazkideen beste sosketa batekin. Garkoan, urtarrila diokion sosketa daukagu, baina berrikuntza berri batzu dauzkagu sosketa moduan. Jada ikusten ari zarete bazkide gehiago, pixka musika jetxiko dut. Ikusiko duzute bazkide gehiago daudela parte hartzarako. Egin duguna da sistema aldatu dugu eta orain bazkide diren guztiak ez dute eskaera egin beharko. Zuzenean egongo dira zozketarako ba sartu egingo dira, ez? Eta bera bazkideak diren guztien artean egingo da zozketa. Honekin ze aldatzen da, ze esan dudan bezala eskaerarik ez da egin beharko. Bueno, behin zozketa egingo da bazkide diren guztien artean, eta behin irabazlea jakindakoan, momentuz oraingo zozketa honetako irabazleari zerrenda pasatuko diogu jolas asko daudenak eta horietatik gustokoa duena aukeratu beharko du. Momentuz zerrenda bi lehengo diogu ilunetakoan saiatuko gara hurrengo hilerako jada zerrenda hori orrialdean izatea, publiko egotea jolas zerrenda horrekin. Eta horrelaxe izango da, beraz, orain ez duzute parte hartu beharko, ez duzute saioen beharko parte hartu behar dut edo ez, osea, automatikoki jolas lista bat egongo da, eta tokatzen bazaizu zozketan, lista hartatik gustokoena duzuna hartu, eta aurrera. Eta hoxe izango da, sinpleagotu egin dugu sistema, ze konturatzen ginen jendeai ahaztu egiten zitzaiola parte hartzea, edo bueno, eta azken fina irutzen dugu danok ertengo garela irabazten sistema sinpletuta. Eta besterik gabe, zozketari ekingo diogu, ilunetakoa, jolas bat, eta ea ba, zorte hon guztioi, eta irabazlea ze zenbaki den. Bale, ba, 15. bazkidea izan da irabazlea, zurekin jarreko gara kontaktuan. Zerrenda pasako dizugu jolas zerrenda eta bueno, horietatik gustoko duzuna aukeratu eta zeuretzat izango da. Eta bueno, beste hoi ba zorte gehiago izan dezazuela urrungo hilean eta besterik gabe urrungo hile arte. Ale, agur.